Mahmoud Darwish, Palestinako poeta nazionala, 2008ko abuztuaren 9 hil zen. Gu, berarekin mintzatzeko gogoz geunden. Hain izan da handia, haren poesiak Palestinako musikariengan izan duen eragina. Inoiz ez zitzaigun burutik pasako, film hau, haren hiletako irudiekin hasiko genuenik. Checkpoint Rock, Canciones desde Palestina dokumentalean, Fermin Muguruzak, Palestinako gaur egungo realitatea ezagutzeko gonbita egiten du, Palestinako musikarien bizipenen bitartez. Dokumentalan gaur asteazkenan aurkeztu dute Donostian Victoria Eugenia antzokian, eta estreinako ostegunetik ikusi ahal izango da Donostiako giza eskubideen zinema jaialdiaren amaiera ekitaldian. Aurkezpenean, Fermin Muguruzarekin batera, filmeko errealizatzaile Javier Corcuera eta lanean parte hartu duten hainbat musikari palestinar izan dira. Topatzeko beste saiakera bat ere bai, elkartrukatzeko ideiak, sentimenduak, eta horretarako musikaren bidez egiten dugula eta zinemak eskaintzen digun orain ere bai baliabideen bidez. Estrenaldian, filmaz gain, ostegunean bertan kontzertua emango dute musikari palestinarrek, Fermin Muguruza lagun dutela.